Eta orduen zan, hasi ginen, handik 16 bat urte, gazero 16 bat, gu batzartzen ginen aboron, ez dakiz zer, alkartzen ginen neska kuadrilla bat, eta berba iten gendun gauzetaz, egoeretaz, gogoratzen ez urteta ebala euskeri, ze orduen erderaz asko iten gendun. Eta orduen hori, euskararen galera horren zera, ernemuinez hartuakun, eta orduen gogoratzen az, handi lasterrera enbiko onkosela gauzak, eta segaitik beste leku batzutan ikastolak egusan sortzen, eta segaitik ez dugun gupe olako gauza bat eiten, eta ez dakit, 18, 19, 20 urte oso gazti eginen, eta etxerik etxe ibili ginen umiek topetan, eta orduen hori, topau pertsona bat, magisterio ukena, eta ia animetan zan hori, zeia Durangokue sortute uen, eta orduen, segaitik ez gupe barri zen, eta gero urrengo izin zan barri zen. Gerua hori zen zan Zaldiber, Izorreta, gerua hau, baina gu barri zen hori. Nortzuk ibili zineten berri zen nestak? Mila, Miren, izango ginen. Nortzuk ibili zinen? Mila Barrueta, nik uste dut Miren Aldazabal behon gozala, ze gero Miren bera behoen zan Ondarroko ikastolara, bulegotik urten, bere lanetik urten, eta joen zan andereño moduen Ondarrora joen zan, orduan Miren bebai, Itziar Aldazabal bebai izango zan, Loli Barrueta bebai, nire ustez. Osea, ez ziotzut esan, ez dakit, jau Mila fijo eta Miren bebai. Zegero horrek sartu ziren andereño moduen, Mila berri zen eta hori. Betu zelako... Eta gurasoa ze gurasoekin jonkin zenuten horren? Gurasoek, joten ginen, atara gendun, zenbat urteko umie die honen, jun udaletxera, atara. Betu honek umio dauz, 3 urtekuek zerrenda bat ingen. Eta orduen hasi ginen, eta etxe joan ginen, eta batzu sinistu ioskuen gure hori, eta anima hau, Aranoak eta Valentinek eta honek, eta euren umiek besan hori. Baina, karo, gero, Salon Parrokialoko lokal bat hartu gendun, antxe zera, estenatokiz esan atzekaldien, ueko bat, eta antxin izan lehenengo ikastola. Osa, bi ateuk esan Salon Parrokialak. Eta eskerreko atien sartzen zen. Antxin gendun lokala, eta han hasi ziren, badagoz lehenengo eta bigarren urteko taldietako argazkiek eta hainbat ume joeten ziren. Eta jentiek gure hori ja entzuten zen, gerua eta entzuten zen, eta sinistu eben, eta orduan Isabel Arrauri izen zen andereñoen, eta beti diru arazu egoten zen. Arazu esan, Marisabelen, niakorotan az, horrek itotzen gintuela. Ze, atara bizan, eta gero, karo, umiek ugeritu zuen ziren, eta gero Mila sartu zan bebai, eta orduen jazien bi soldata, eta beti holan. Baina, eta gu ginen, Jose Ignacio Alberdi, Gregorio Caballero, eta ni ez ginen ez guraso, ez ezer. Bakarrik, hori ez, prestetan ginenak lan horretan ibiltzeko.